Ixo, ixo, zagu sarralotan daude, ametserotikoak franko dituzte. Sagu zarrak lotan daude. Amets erotikoa franko dituzte sagu zaharrak. Eta ixo, arren, lotan daudela. Zeintzuk dira haien begiak, begi xume itxuak badituzte. Begiak. Zein da haien norabidea, nora eza ez bada. Nora eza. Zein da haien iparra, egoak ez badira. Egoak. Zein da haien metafisika. Metafisikari badute, ez badute. Ixo, sagu zaharrak lotan daude. Sagu zaharrak lotan daude.
hartzen zuen jainko adiskiretsu baten aztarna. Hilarriaren horri zurian, mendietako belar berdeetan, itxasoaren uriunetan. Han eta hemen azaltzen zitzaio ebizen ez ezaguneko jainko bat. Gero, tamales, espiritua eskutatu eta buruarekin pentsatzen ikasi zuenean, mundua profano bilakatu zitzaion eta barraskilo. Orain ordea, buru eta bizitza galdu ostean, xaguzarra gonbidatzen ditu etxera berarekin bazkal dezaten. Eta bide batez, existentziari aurre egiteko, haiek erabiltzen duten metodoa berak ere erabiltzeko. Baina hemen, dabil, lezioa ikasi ezinean eta mundu ekaz ekiten. Kaioen luma eroriak bezala. Nora ezea. Gorputza mamu eta jainko abandonatuen malkoetan blai. Fede zarrura, evidentziaz jantzi zaiola eta munduko indar eskutuei erreauka. Zozerik gabeko txiroaren moduan gupira ezke. Ixo! Lotan daude! Xuxurlatu dezagun otoi bat. Jainko eta espirituen begirunea lortzeko. Txatxaitxo benetxan, erratami, gaitrak, gilatu pegin, maitani. Juri Sami 1000 urteko neguan hilzen. Heriotza ez da gauza ederra. Eta ez da sekula izango. Azken momentuko erabakia zen egoe. Azken momentukoa. Eta zuk azken momentuan erabaki okerra hartu zenuen. Bide guztia elkarrekin egingo genuela esan zenidan. Zuzen, eriotzeraino, eta baita eriotzaz araindi ere. Bide guztia elkarrekin egingo genuela esan zenidan. Eta maite zaitut. Maite nauzu. Eta beti elkarrekin. Zuzen, eriotzeraino eta baita eriotzaz araindi ere. Eta maite zaitut. Maite nauzu. Eta mugaz bestalde ere, larrua joko genuela esan zenidan. Larrua joko genuela mugaz bestalde. Eta eriotzaz araindi ere, maiteko zaitut. Maiteko nauzu. Baina zuen zara zorri! Bakarrik utzi nauzu, mugaz bestalde egoe. Bakarrik utzi nauzu, xarrekin. Ixo. Lotan daude. Lotan daude. Bai, lotan daude. Ez
Parnasoan Henk ezagutu dut. Henk ezagutu du! Henk ertzea. Parnasoan Henk! Henk gixajoa. Gizakoa Henk! Zigarro itzalia Espainetan eta eskuak sorbatan beti. Parnasoko Henk! Gizakoa Henk! Ilargia baitu omen zuela eta handago zartuta. Parnasoan jainkoen eta poeten etxe bizitza. Henk irakuntzailea! Henk ezagutu da! Parnasoan Henk! Ertzen Henk! Iruitz besterik ezagutzen ez dituela. Iruitz eta galdera bakarra. Norena da errua. Nurena da errua! Henk maizua! Aizu Henk! Parnasoan tinko Henk! Ertzea! Espainitan Henk! Eta zuek. Ja! Zuek badakizue galdera horri erantzuna ematen. Norena da errua! Zuek laza, goxa ezazue, goxatzeko, daukazuen aukera paregabea. Lagunak, kualibreak, maitaleak, sexuaren usaina. Lernea bularretan, azaldizunak, iriko puta eta txaperoak, gaztainetako pakete beroak, zizarez izuz lozaleak, eta abarrak, Henk! Goxatu beldurrik gabe, ez da purgatorio. Henk ezagutu dut, bai, ezagutu dut. Henk eta Markus. Eta Naien, ezagutu ditut Markus eta Naien. Eta hau poza. Wendel ezagutu dut mugaz bestalde. Wendel ezagutuko bazenuen, Wendel ezagutuko bazenute zuek gizaki bizidunok. Nire beldur absurdoekin joaten nintzaion gelara. Batzutan negarrez. Bestetan dardar batean. Arnaz estuka beti. Eta berak, garritik heltzen ninduen. Eta mamu guztiak usatzen zizkidan papatean. Wendel hedonista jakintxua. Wendel aingerua. Wendel gudaria! Errespetatu behingoz.
txamana. Eta ez dago, unibertsoan berbegiak ikusi ezin duten txokorik. Eta ez dago munduan bere belarriek entzun ezin duten izi. Eta ez dago bere zangoek zeharkatu ezin duten murik. Haieu eskaren alaba naiz, danduraren arreba, peiotearen lagun mina. Bizidunen privilegio guztiak galdu zituen hala ere. 2000 urteko neguan. Eta ez dut aitortu behar. Arrez geroztik, galdurik nabilela, nola ezean, nora nahi, noala, iraganeko hainbat ziurtasun, paperezko untzi auskor bilakatuta. Haintzinak izandako fedea, izorratu zaidala, erloju zaharkituaren moduan. Ere zionduen egur mistikoarekin eraikitako nire aldare kutxuna aspaldi profanatu nuela. Eta egunero ateratzen ditudala 4 edo 5 Atlantida berri. Aitortzen dizuetala ere. Aitortzen dizut egoe. Errugabeak zarete. Nik aurkitu eta galdu nituen mapa, fede, altare eta Atlantida guztiak. Mea culpa! Bere agarrua! Txurri zamerruduna! Koldarra! Mea culpa! Mea culpa! Erruduna! Huenten baila Costa Rica! Mea culpa! Erruduna! Erruduna! Huenten baila Costa Rica! Hei, que ruan horrena den galdezka! Mea culpa! Erruduna! Erruduna! Ni naiz erruduna! Huenten baila Costa Rica! Hei, erruan horrena den galdezka! Juri zan zeruan egaz aitormenak eta testamentuak egiten. Eta zu, egoe, zu, lastana, zu non. Ez dugu sekula santa, larrua joko, amets, erotikoetan ez bada. Por culo hartzera bizidunen privilegio!
itxita eta bestea ordea zabalik. Gatibu beti. Beti gatibu. Heriotzaren ostean dagoenari begiratzeko beti prest. Jakinilaren gatibu. Izan badira bai, eundaka biztanle mugaz bestalde. Direnik ez da sinistu behar, ez direla ez da esan behar. Izan badira. Badira, bai, badira. Ez esan gero ez direla. Ez direla, ez esan. Bai! Eta zuek. Fedebako gisajoak. Indartelurikoen seme-alaba prodigoak. Zorioneko bizidunak. Zuek zuen arpa, zuen ahotsa astu egin duzue eta Mariren orrazia arkaitzartean galdu. Latza da fededunen bidea. Latza da bidea. Badira ala ere, zuek gabe ere badirenak. Mugaz bestalde. Errealak dira oso mugaz bestaldeko biztanleak. Zuek ez dituzkete ahaztu behar. Fedebako bisajoak. Baina nik, Juri Zamek, nire borondatearen kontra otoi egiten dut. Otoi egiten ez duzuen guztion partez. Txatxai txauen etxente fatami betran. Liatu pehi maltami fenketran da deficif. Ketran wendru melecif, ketran dugu melei muta. Difente pujikiatun, da defei karfu enu fusha, karfu enu kushe. Hai
xagusarra, eta hiltzaile zelataria, eta traidoren miserableak, eta aur inosoak lotan dauden momentu honetan. Sekula santan izango ez dudan heriotza hori. Zehazkan arnasa hartzen dabil, eta guk osta entzuten diogu. Orain, gau jaio berri honetan, emoe. Bizitzaren gaitz eta sufrimendu guztiak ere faltan ditudan momentu honetan, emoe. Zera esango dizut. Inoiz ahaztuko ez dudan kantu zahar baten moduan, zera esango dizut lastana. Heriotz honetan, gauza bakarra nahi dudala. Bakarrik gauza bat heriotz honetan. Ezazue, bidearen luzera aldez aurretik erabakita dagoela. Abia puntua eta helmuga puntu zehatzak direla. Bi puntuen arteko bidea dela itaka bakarra, askatasun bakarra. Ez dago itakarik, itaka itxusiaren gabeziaz osatutako irudizerutia da balin bada. Ez dago itakarik, itakarako bidea. Herriko putekularretan agertzen dira izainak ez badira. Beste itakarik ez dago, ez alda nahiko. Nahiko izan beharko luke. Zinegin aurrerantzean presarik gabe jolastuko duzuela bizitzaren patiotan. Eta gutxika moskortuko zaretela ondamenaraino zainaz ere goxatu arte. Ez izan presarik. Zure bidaiaren helmuga. Zinegin aurrera utzean pausuak gelditu eta zerura begiratu
zapalduko dituzuela, eta berandu iritsiko zaretela etxera, adiskide bat espaloietan aurkitzen duzuenean, eta ziutatei zuen izena esango diezuela. Ez izan prisarik, zure bidaiaren helmuga. Zinegin aurrerantzean presarik gabe negar egingo duzuela malkoen teurburua ere zikatu arte. Eta iratsuak utziko dituzuela zuen gelak hankaskora ipintzen. Eta ez ezagunei oparituko dizkiezuela zuen amets preziatuena. Izan aziaren koloreko amets zurilizunak. Izan odolaren koloreko amets gorri bortitzak. Izan kakasarraren koloreko amets gaizto estatologikoak. Izan utxaren koloreko amets gaizto bentzak. Ez izan prisarik! Zure bidaiaren helmuga. Zinegin aurrerantzean presarik gabe ahoskatuko duzuela bizitza, eta erritmo geldoan biziko zaretela. Zoazte astiro, arren. Ez izan prisarik, ibil zaitezte astiro, pentsa ezazue astiro, edan ezazue astiro, maita ezazue astiro, masturba zaitezte astiro, hil zaitezte astiro, sufritu ezazue astiro, sufritu behar duzuen guztia, poliki joanez gero, luzeagoa da bidea, nasaiagoa, ederragoa, poliki joanez gero, denbora gehiago izango duzue, zuen privilegioez gozatzeko, zuen izerdiez, zuen gabeziez, eta zuen ondakinez gozatzeko. Zoazte astiro, arren. Ez dago prisarik mugara iristeko, eta zinez, denak iritsiko zarete. Eta orduan, joko bitxia ukatu ostean, bidearen azken meandroa zeharkatu eta gero, zera esango duzue. Akordatzen naiz eguzkiaren garaiarekin. Berak adar sendoak argiztatzen zituen, eta baita daska berriak ere. Berak bazekien nola eman kolore aujetu bakoitzari. Berak zaldia jarraitzen zuen zaldia lasterka zioanean. Eta zaldia gelditzen zenean ere, han zegoen eguzkia. Zaldiarekin geldirik. Akordatzen naiz bai. Nola naiz akordatuko? Ura zen lurraren garaia, ura zen lurraren usaiaren garaia. Hildako lagunak ehorzten zuen lur lehorraren garaia. Uraren graziaz guztin bilakatua. Eta guk lur ura esku batean hartzen genuen. Eta ura zen gura gindutako lurra. Lur marroiura baina beste lur salturik ez genuen ezagutzen orduan. Lur usaieko eta lur koloreko lur saltua. Lur garia!
ikusten genituela lagunen pausuak hurbiltzen. Gure eskuak, bai lorea, bai aizkora, bai harritxintxara harrapatzeko gai zirela. Akordatzen nahi, garai hartan gure eskuak ezin zuten kea harrapako. Orain ordea, kea da gure eskuek harrapatu dezaketen gauza bakar. Horrelakoak esango dituzue. Eta herrimina izan beharrean, bizimina izango duzue. Eta zuen bizitzan egin ez dituzuen pekatu guztietaz namutuko zarete. Eta zuen bizitzan egin ez dituzuen gaitz eta gabezia guztiak faltan botako dituzue. Baina berandu izango da. Berandu zabiltzate, ez duzue zer lortuko honezkero. Berandu da, ilundu du. Ilundu du doi portu berrian, milizunetako terraza zurietan, edalontzien gardentasunetan. Irritan ilundu du bapatean, ziutate romesean, demografia anitzeko kantoietan, arkitektura kartoizkoetan. Hiru alako ilundu du zerraldo, zeru ertzazara indiko lurraldeetan. Zabortegien tontor arpilatuetan, zomorroen oskol liseri gaitzetan. Bihotz begi erdoildu eta bihotz begi itxueta hildako bihotz begieta ez du sekula iluntzen. Jainkoekin hitz egiteko kodea da. Ondartzako mazkorren genuen, kobazura! Momentua iritsi da! Zuna garaien eraibo! Bertan biluztu eta egoek behin eta berriz oiukatzen du. Munduko indigena gara eta ez gaituzu akatuko! Munduko indigena gara eta ez gaituzu akatuko!
Arrasoan zu lastana, zu eboe, horma zurien artean zankaman dituzu hainbat egun, erredentore bilakatu ezinean, eta azken momentuan, zure burua hormaren kontra txikitu ostean, ezer ez aukeratu duzu, amaiera, horma! Zoaz pikutara! Lastana! Ixo! Erotikoak, ametzak, begiak itxi, izuna, eboe argiaren printze, eboe traidore, federi eutxi, fedea zapuztu, dantzaren dantza, dantzaren hautsa, dena dautsa, dena ezedeza, itaka bakarra, itakarik ez da. Bizitzaren meandroen alde, azken aurreko oparia, mugaz bestaldeko biztanlei. Te fatamimo el fuego. Kulinċawene ċenfe. Eta molfuntu mekkeji. Gija tu la mamma kejji mai. Għalli pun a mamma kejji mai. Tanti fal gija tu me. Ċifku jinfuġa. Ċifku jinkuxa. Mela jmenta trefej. Trefej ċudef. Mela jment. What you went through, Malaman! What you went through, Inchallah!
Esaiozue ikusten baldin baduzue. Osasuntsuago dela metafisika gutxirekin bizitzea. Esaiozue ikusten baldin baduzue. Bihotza hautsi zitzaidalako hil nintzala. Bihotza hautsi zitzaidalako. Ez barre sarkastikorik, bota mesedez, nik bihotza hautsita daukat eta hilik nago. Bihotza hautsita. Zuek, osta sinistuko didazue, beste askok esan dutelako. Nire aurretik bihotza hautsi zaiela, baina niri bihotza hautsi zait. Benetan, hautsita bihotza. Baina, esaiozue, ikusten baldin baduzue, esaiozue maite dudala. Esaiozue, bihotza hautsi zitzaidalako hil nintzala. Esaiozue, bihotza erraia biguna besterik ez dela, eta arrezkeroztik zendokiago maite dudala nire eskeletu guztiarekin. Aio, eboe, aio, bizidunak. Gozatu bidearen meandro bitxiak. Ez izan beldurrik, zoazte lasai. Gozatu meandro zeragarri hoiek. Jainko disleksiko horrek egindako meandro zoragarriak. Gozatu ongiaren eta gaizkiaren negozioaz aparte. Bai zuzena, ona eta ederra. Bai gaitza, okerra zein itxusia. Bai ondamendia, bai miseria. Bai morrotua, bai utxunea, bai maitasuna, bai kakazarra, bai bizitza ere! Eskua agurtzen dut. Mugaz bestaldeko izakiak agurtzen ditut. Bizidunen privilegioak agurtzen ditut. Eta xaguxarrak xaguxar izaten jarraitzeko. Agurtzen ditut, hitza eta ahotsa. Lagun isiak agurtzen ditut. Etxaiak agurtzen ditut. Zerua eta lurra agurtzen ditut.
Espainek mugitutako haize bolada txikiak baino ez. Agurtzen ditut. Agian egia bakarra izkutatzen duten hitzak. Arnasa hartzen dugula. Eta noizbait, arnasa hartzeari uzten diogula. Xaguxarrak esnatu dira ja. Aurpegiko bi begiak itxita egaz, gorputzeko beste begi guztiak erabiliz. Begi da, begi etzena. Amets erotikoak izan eta gero. Erotismoz beteko dute bizitza. Animalia metafisikoak oso. Eta metafisikarik gabe bizi direnak. Haiek ere arnasa hartzen dute eta noizbait arnasa hartzeari uzten diote. Baina begirik gabe, begi zena begi ez dela, egaz egiten dute. Bitxia da xaguxaren